Beste urte batez, Bermeoko Berton elkarteak antolatutako merke-merke azoka ospatu da Taraska plazako aterpean. Eskaintza bereziak, beherapenak eta presio ekonomikoak izan dira nagusi, arropa, jantzi eta bestelako produktuetan. Eta saltoki eta dendak kalera irten dira, eguraldiak ere lagundu duelarik. Esan bezala, ume, gazte eta gizon eta andraskoentzako erropak izan dira nagusi, presio ekonomikoetan. Herriko dendak bermeotarrengana hurbiltzea du helburu merke-merke azokak eta kalitatezko produktuak presio erakargarrietan topatzea.